Gaur ere, Siberuraino etorri gara, gorderik diren toki interesgarriak ezagutzerat, lan luzen ondotik joan den uztailean, bere betiko itxura hartu du berriz ere, ospitalepeako Elizaunek. Ondio kaltegarria gertu zen 12. mendeko Elizaunen teilatuan, eta lan handiak egin behar izan dituzte kalteak albezain bat mugatzeko. Letizia Marquezi hemengo gidak dio ustegabe handia izan zela, duela 15 bat urte berritze lanak egin baiziren hemen, ondioaren gatik gastu handia izan dute berritzere. Les travaux sont finis depuis la fin du mois de juillet. Lanak uztaila ondarrean bururatu ziren, luzea izan da dena, teilatua osoki desegin eta berregin izan behar baita, ospitalepeako Elizan, hemengo nagusia hause, San Bladi edo San Blas, otsailaren 3an ospatzen dena. La particularité, évidemment, c'est la coupole qu'on peut voir ici. Donc c'est une coupole qui est inspirée de l'art mozarabe. Eta berezitasun nagusia horixe da, kupula Kordobako mezkita bezalakoa da, 12. mendean asmatua, Nafarroa hegoaldean, eta oro har Espainia iparraldean olakoak ikusten aldira, baina Pirineoen iparraldean bakarra da olorueko bertze elizabatekin. De seul au nord des Pyrénées avoir ce genre de coupole. Arku hauek ere oso bereziak dira, bakarrak Ipar Euskal Herrian. Ces coupoles n'étaient pas couvertes par un toit comme on le voit maintenant, c'était des oculus, donc elles étaient ouvertes. Kupula idekia zen lehen, bitxia da euria iniz egiten baitu Siberuan, iduritu geroago estali zutela, 2 mende geroago, 13. mendean numaitan. Eliza hau Maule eta Olorue arteko bide bazterrean kokatzen da, Siberutik Biarnorat doan bide honetan. Bisitari frango hartzen duen lekua da, artezaleek eta giristinoek gustukoa baitute, UNESCOren ondarean sailkatua den otoizleku hau.